Hizketan hasi zelarik abesten ikasi zuen. Aitonak musikaren ganako pasioa helarazi zion. Zuzenbidean graduatua, 32 urterekin Iruñeko Orfeoiaren zuzendaritza hartu zuen. Bere eskutik, Europa mailako abesbatza sinfonikoen artean, ospetsuenetako bat bilakatu da. Abesbatza eta orkestra zuzendari ezagunekin formakuntza osatu eta musika areto garrantzitsuenak zuzendu ditu. Gaur, Iruñeko Orfeoiko zuzendari den Igor Ijurrarekin solasten dugu. Kaixo Igor, zer moduz? Ondotazu? Konta iguzu, Iruñeko Orfeoiak zein berezitasun ditu? Iruñeko Orfeoia duela 150 urte sortu zen. Pentsa, 1875 urtean, 2023an gaudez. Sorrera horren filosofia mantentzen du, hau da, profesionalak ez diren heldu gazte eta aurrei formakuntza ematea, eta horiek abestea, hortan jarraitzen dugu, baina hau beste gizarte bat da. Beste gizarte bat da, eta gizarte honetara egokitu beharra dugu. Guk modelo honekin edo gauzak egiteko era honekin jarraitzen aldugun, ala ez baita erraza, eta nolabait esateko gu antikulturalan gara. Gaur egun denak konsumitu beharra dago azkar, dena egin beharra dago azkar, musika azkarra da, gaztek eta ezain gaztek entzuten den musika ez bakarrik reggaetoia, baina bereziki 2 minutu eta erdi, 3 minuteko iraupena izan behar du. Sarrera instrumentalak 20 segundo baino gehiago balin baditu gaztek atzera egiten dute, Spotify. Gure erronka da, gazteak aurrak, belaunaldi berri horiek nola sartu gure abesbatzan. Hau azkenean aizaldia da. Ez? Hau ez da lan bat, beraientzako. Kirol bat egiten duten bezala, Orfeoira etorri. Eta orduan gauza asko egin nahi ditu jendeak, Elena dozen arraultza 2 toketan jartzen genuen, da orain 6-7 tokitan jarri nahi dugu. Orduan, hor badugu erronka handia. Eta artistek zein trebetasun izan behar dituzte koruan sartzeko? Froga bat egiten dugu. Vokalizazioa eta gora bera, gero partitura batzuk bialtzen dizkiegu eta horri ikusten dugu zer gaitasun dituzten eta sartzen badira urte bateko froga pasa behar dute. Eta urte horretan, alde batetik musikalki garapen ona balin badute eta gero baita ere konpromisoa eta fundamentua balin badute, jarraituko dute, ez badute bat ala beste edo biak, ez dute jarraituko. Tamalez ez dugu eskatzen musika maila altu bat edo solfeoa, zergaitik? Tamalez gero eta maila gutxiago dagoelako. Gure, garbi dago musika maila eta solfeo maila jaitsi egin dela. Hori kontrakoa esaten duenak gezurretan dabil. Eta hori noiztik? Hori da 20 urtetik ona. Nire belaunaldiak solfeo maila altuago bat zuen. Zergaitik? Hori da gizartearen gaur egun gizartearen ondorioak. Zenbait gauzetan teknifikatu gara, baina bestetan humanidadea deitzen dena, arteak, irakurketa alde batera uzten dugu. Hor deshumanizazioa deitzen dena. Eta hori guk ere sentitzen dugu gure arloan, eta gizarteak ere sentitu du, eta gero eta gehiago sentituko du. Dena den, Orfeoiak nabarmen gora egin du, adibidez nazioarte mailan artistaekin eta beste Orfeoiekin hainbat kontzertu eman ditu, ezta? Hori halaxe da, hori batez ere 2008 urtetik 2015 urteraino gertatu zen. Hor Mexikora, Estatu Batura 2 aldiz, Ingalaterrara beste 2, Parisera, gero 2018an Errusiara joan ginen, Valeri Gergiev maisuaren eskutik, munduko zuzendaririk ospetsuenetako baten eskutik. Gero COVID etorri da, krisialdi ekonomikoa, eta orain beste une batzu dira. Orain atzerrira joatea oso zaila da. Kulturan jartzen diren
diruak ez dira duela 5, 10, 15 urtekoak, beste lehentasun batzuk daude, eta zaila da, ez? Covidak, krisialdi ekonomikoak, larritasunean jartzen ari digula sektore guztiari. Orduan, 25 urte balorapena ona, baina orain, 5 urtetik ona, zailtasunak handia dira, eta atzerrira joan gineneko garai horiek ez dira, baina garaietara moldatu beharra dugu. Hau bizia pirriska bat bezala da, ez? Burpil bat bezala da, orduan, hemen gauden une batean, bestean hemen, orduan gaudenera moldatu beharra dugu. Eta aipatu dituzun bidai horietatik, zer ikasi duzu? Ikasi, esperientzia izugarria, asko ikasi, eta batez ere, punta-puntako musikari gehienak humiltasuna dutela. Ni beti aipatzen dut Rafael Fribet de Burgos, maisua, gure ohorezko zuzendaria izenpetu genuena, berarekin Estatu Batutara joan ginen bigarren aldia, beraren eskutik joan ginen, New York Philharmonikekin, eta berarekin egoten nintzenean beti esaten zidan, Igor, zuk hau zuzentzen duzunean, edo zuk hau Beethovenen sinfonia hau, eta irakatsi egiten zidan. Eta berakia 80 urte bazitun, nik oraindik 40 ez, eta bilok adiskidea bezala, adiskide giro batean, eta bera hemen zegoen, eta ni hemen. Elefante bat eta txingurri bat, ez? Friben maisua eta Igor Rijurra. Baina, ze lujoa da, ez? Horrelako kategoriako, mailako musikari batekin elkar lanean egon alizatea. Hori alde batetik eta gero bestetik, Orfeoia, Orfeoekideak, ogibidea musika zutenak, olako tokitara joateko aukera izatea, musikari profesional asko sekula egongo ez diren tokiak zapaldu dituzte Orfeoekideak. Hori gauza handia da. Eta gero, zure herriaren, zure hiriaren izena ere, badara mazu kanpora, ez? Eta hori ere gauza politia da, oso gauza politia da. Eta 32 urtekin Orfeoiko zuzendaritza hartzea ere, nola bizi zenuen hori? Hasi nintzen, 82. urtean, hasi nintzen zuzentzen, ja banera matzan 13 urte, eta banuen esperientzia bat, baina beti ere, Iruñeko Orfeoia ditzen zaitu, eta hau beste gauza bat da, repertorio sinfonikoa, ni bai Etxarriko abes batzarekin zerbait egin genuela, 45 kontzertuola burura datozkit, banuen esperientzi pixka bat, baina Orfeoira etortzea jauzi bat da, eta gainera ez da bakarrik erronka musikala, baizik eta 1875-ko, 1875-an sortutako elkarte bat, elkarte kultural bat, eta hor dagoen historioa, eta hor dagoen zama, ez? Zama ez musikala bakarrik, orduan ardura bat da, erronka handia ere bai, baina naturaltasunez hartu nuen, ni musikaria naiz, profesional bat naiz, lan hau egingo dut. Ni beti txikitatik musika ikasi dut, nik beti esaten dut, hizketan hasi nintzenetik ere kantuan hasi nintzela. Ziurrenik nire aituenarekin. Eta gero herrian beti, aituenakin, elizan, gero ikastolan, gero kuadrillan, ere herrian, beti abesten egon ginen, eta musika zerbait naturala zen. Ni zuzenbidea ikasi nuen, eta 18 urtetan enuen sekula pentsatu, Igor, ik ere badaukak musikoa izateko aukera, enuen zitzaidan bururatu ere zuzenbidea. Nik sekula enuen pentsatu, ez 15, 18 urtekin abes bat zuzenduko nuenik, musikatik biziko nintzenik, Iruñeko Orfeoiko zuzendaria izango nintzenik, eta behin ere Iruñeko Orfeoiko zuzendaria izan da, Iruñeko Orfeoia atzerrira eramateko aukera izatea, eta mundu mailako orkesta eta zuzendari hoberenetakoekin elkarlanean ibiltzea. Ze luxua da, ni orain ogibide hau 50 urtekin utziko banu, pozik utziko nuke, esango nuke, gauza asko egingo ditut. Gauza asko egin izan ditut, ez?
pozik utziko nuke. Eta zure esperientziarekin, Europan eta nazioarteko presentziarekin, pentsatzen dut beste aukera batzuk iritsiko direla. Zergatik Iruñeko Orfeoian jarraitu? Bueno, aukerak beste koru batzuk zuzentzeko aukerak izan ditut, etorkizunean beste abesbatz bat zuzentzeko aukera etorriko balitz, profesional batek beti hori aintzat hartu behar du, eta gero balantzan jarri ere bai, ez? Ni hemen gustora nago, 17-18 urte imar ditut, 18 urte imar ditut, hasi nintzenetik, duan ikustekoa da, baina ni hemen oso gustora nago, eta proposamenen bat noizbait dator, entzun, hausnartu eta ikusi naturaltasunez. Eta Madrilen COVID-aren biktimei egindako omenaldian parte hartu zenuten, gainera txiki eta helduen koroarekin, nola bizi zenuten esperientzia hori? Gauza ederra da, begira, Haur Abesbatzaren zuzendariak esan zuen zergatik ez gara joaten halako Aiton Amonen etxera, guk beraien etxetara joan, abestera eta beraiek ona etorri. Eta orduan hor sortu zen ekimen hori, haurrak eta aitonak elkarrekin abestu, kontzertu pare bat ere eman genituen da. Hori horre hontzen. Deitu gintuztenean Madrileko gobernutik, guk hori eskaini ginen. Begira, proiektu hau dugu, zergatik ez haurrak, gazteak, helduak eta Aiton Amonak. Eta horregatik 55 lagun joan ginen, eta hor ikusi zen, Iruñeko Orfeoiko belaunaldi guztiak. Gauza ederra, gero, aktua ere onkigarria. Ez, azkenean, COVID-ak aurretik eraman zituen horiek, COVID-angatik heriotza jasan zuten horiei aitorpen bat egitea, oroimen bat egitea, beti unkigarria da, eta une oso polita horrela bizi izan genuen, eta auskalo berriro ere noizbait ekimen hori aurrera jarraitzen badugu ere, baina hemen egunerokotasunak gauza asko dago egiteko, egitarau handia dugu eta ikusiko dugu. Etorkizun batean berriro ere haurrak, gazte, heldu eta Aiton Amonak elkartzen ditugun beste ekimen batzuk egiteko. Igor, euskaraz solasten ari gara. Orfeoian badu lekua euskarak, abesten duzu euskaraz? Orfeoiak euskaraz abestu du bere hasieratik. Beti abestu du euskaraz. 1920 hamarkada horietan hasi zen Orfeoiaren aldaketa. Gizonezko koru bat bezala sortzen da, akapela egiten du, emakumeak neskak sartzen dira 1903 urtean, Espainian emakumeak sartzen 2. abesbatza izan ginen. Hamarkada hortan, Orfeoia batez ere koro sinfonikoa da. Horrek zer esan nahi du, gure lanaren 3 laurden bideraturi daudera errepertorio horretara. Eta gero, hori da gure oinarritako bat. Beste oinarria, akapela errepertorioa. Eta akapela errepertorio horretan, batez ere euskal musika eta gero musika sakroa. Orduan, euskaldunok, naparrok eta euskaldunok orokorrean beti abestu izan dugu, betidanik, hori gure historian dago, gure tradizioan dago, eta gainera musika korala eta abesbatzak bideratu dute ere, eta nolabait ere bultzatu dute gure abesteko tradizio hori mantendu izana, eta baita ere, 20. mendean bereziki Aita Donostia batek, Resurrezio Mariazkoek eta beste batzuk herriz-herri joan da jaso zituzten melodia horiek baita ere ezagutaraztea. Horiek hola kantutegi, erderaz kanzionero gordetu izan dira, eta euskal konpositore askok moldaketak egin dituzte. Orduan mugimendu koralak ere lagundu dio euskal tradiziori, kantuaren tradiziori, melodia horiek mantentzen, gordetzen eta askotan ezagutarazten. Orduan euskara eta euskal repertorioa oso garrantzitsuak izan dira, gure herria baita ere gure kulturarengatik ezagutu arazi. Igor, geratuko gara erronka horrekin eta lehen aipatu ditugun erronkekin, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Hurren arteo.
Aio.